Aurrak, gazteak, helduak, publiko desberdinak eukitze dituzu, ez? Suposatze dut ere bakoitzak emate dizula, joku desberdina edo... Oso ezberdina da. Alduzu, iaia dena berdin kontatu, Bueno, berdinez, por favor. Esan nahi dut, nahi baduzu edo zein ipuin kontatu aldiozu edo nori. Umeekin gustatzen zait, bapateko zintzotasuna dagoela, de 0 a 100, osea, desde hau bukatu daia, ipuinaren erdia, el momento klabean, me estoy meando. Entonces, bueno, gertatzen dena badakit ari dela gertatzen. Eta helduekin asko gustatzen zait etortzen direla, supuestamente nahi dutelako, umea batzuk ez dira etortzen nahi dutelako. Eta igertzen da, desde luego, igertzen da. Baina egia da, helduak daudenean dela oso polita. Igertzen da lasaitasun bat lortzen dela, badakigula helduon bizitzan oso zaila dela lasai edo patxadas egotea ratito bat, eta orduan ere isiluneak dira oso politak helduekin, geroko komentarioak. Gehiago kostatu zitzaidan helduengana heltzea, baina gero ere guai dago, gainera heldu, porque bueno, ja heldua gara. Eta ikusten denean benetazkoa dela, eta ze te pilla.